baina beste ez mintzatzeko nik niregandik hitz egin behar dut. Eta beste ez dadukadan iritzia konpreni dezazuen, nik konprenitu behar nauzue lehenik. Berak esaten du Dostoievski tormentatu batek skribatua. Gure hasierako garai hartan, formazio garaian, Aresti mugarri handi da zen. 75 urte joan dira Gabriel Aresti jaio zenetik. Bilboko poetak arrasto sakona utzi zuen bere belaunaldian, eta ezaguna da ondorengoetan ere ikasleak izan dituela. Baina gaurko betaurrekoak jantzita gogoratzen ote gara bere lanaz, zer balio du Arestiren poesia gaur egun? Angel Zelaieta Mailabiarrak gaztetan ezagutu zuen Aresti eta 2000 urtean Susa argitaletxearen eskutik argitaratu zuen Bilboko poetaren biografia. Berba egiten zuela freskura handiarekin, ezagutza handiarekin, eta edonolako ba, ohitura keriak edo ba, gainditzera egiten zuela. Bai. Askotan pentsatu izan dudan gauza bat da, eta neuk uste bat egongo litzatekeela orain ere frantean. Harria Erein eta Mugarria jaiotzen da. Arestiren ondorengo belaunaldiko poeta da Jose Luis Otamendi. Idazle izateko bidean egindako irakurketen artean, Harri eta Herriko poemek zirrara berezia eragin zioten. Atzerriko izen handiko zenbaitek egiten zuten antzeko gauzak eta hori, oso etxeko kontuak agertzen zituela ba, modu ez dakit, berria esan liteken, baina bai niretzat behintzat ezoikoa zena. Ze, euskara beste tradizio batzuekin da gehiago lotze zenuen, ez? Behar bada. Bai, ola. Ez esan, zaharruzain aintzinako gauzekin lotuago bezala ikuste zen, eta derrepentean, ba hori, ez? Kontable bat bere eguneroko laneko gora berak eta bere amorrazioak eta zera, ez? Ba, Bilbo inguruko zerak eta ba, dirua eta kapitalaren kezkak eta agerian jartzea eta ba, hori argitasun handi bat izan zen, ez? Nik uste, ba, gure adin zamarreko jende asko entzat, ez? Bai, beti dago mitifikazioan arriskua, ez? Baina, bueno, berain humanoa da, bere zera, ez, jarretetan horre salbatzen duela baita ere, ez? Mitifikazio horretatik. Ibaiek, erabaki bat hartzen dute, hemendik, eta handik ez dira mugituko, edo handik mugitzen dira geldi, eta noizean behin asarraturik azkar, itsasora. Ni, itsaso bat banenduka, nora noan banenki, ibaia banintz haien tristea, nora eta nundik noan ez dakidana. Baina Aresti hil ondoren jaio ziren idazleen lanetan ikusi dugu argien haren mailu kolpeak oraindik dardara eragiten duela. Zuzenean edo zeharka egindako erreferentziak asko dira azken urteetan plazara atera diren poeten artean. Bai, nik uste hor ba, zabaldu zuela, ba, sarreran Koldo Izagirre esaten duen bezala, ez da, Harri eta Herriren azken edizioko sarreran, ez, nik uste bizitza eta literaturaren artua haustea lortu zuela, eta nik uste hori dala bere gauzei gaundiena. Pasaudan udan, argitara eman dute hemen Bilbon, Zuberogoitia anaiek, bertan Bilbo izeneko liburua. Eta Zuberogoitia anaiekin egon da nengoen, eta hor ba, Aresti agertzen da goiti behera. Eta liburuaren ardatzetariko bat Aresti da. Nik nahiko nuke sarriagotan berrirakurtzea Arestiz hori. Kontu honen aitzakian ere ba, zabaldu eta irulau zea, horri aldetan, ba, Harri eta Herri adibidez, eta jo, ikustezu, hau gaur egune guztiz sinagarria da, ez? Ezin dut eta behar dut. Joan behar nuke eta geratu behar dut. Premien arteko borruka izugarria da nerea.